Gaur bildu zaituztegu hemen, emakume borrokalari baten heriotzaren berri emateko. Belen González joan zaigu, larriki gaixo zegoen eta honengatik preso zegoen etxean, kontrolpean eta balintza zorrotzak betetzen. Baina Belenen bizitza Euskal Herriko gizon eta emakumeen duintasunaren aldeko bizi borroka izan da. Esan dezakegu 3 ardatz nagusik gidatzen zutela eta 3 hitz batean biltzen zirela, burujabetza. Langilearena, emakumena eta herriarena. Euskal Herrian eta munduan kokatzeko erabili zituen ardatz horiek, auzolanean eta esan dezakegu ere ibilbide luzea egin zuela. Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian, batik bat azken honetan 80 hamarkadan, etako interlokularitzaren parte izan zen baita ere negoziazio mai ezberdinetan, Aljeren eta Zuritzen, 2 gobernu zeudela, Felipe González eta Aznarrekin, beraz 2 momentu ezberdinetan, deportazioan ere, Malin eta Santo Domingon, eta 1989tik Gartzelan, lehenengo frantses estatuan, geroztik espainol estatuan, Kurtizan, eta azkenean preso, etxean. Eskubide guztirik gabe, eta horrela joan zaigu, onkologikoan goizalde hontan. Beraz, beti 3 ardatzoiek gidari eta helburu izan dituela. Une latz hauetan, inoiz baino zenago eskatu nahi dugu preso gaixo guztien askatasuna. Etxean nahi eta behar ditugu. Eskubide guztien jabe eta era berean ezker abertzaletik Euskal Herriko aktore politiko, sozial eta instituzional ezberdinei dei egin nahi diegu gatazkaren ondorioa gaindituko duen bide horri bat batera sortu eta adosteko. Gonbentzituak gaudelako, hori izango dela bide bakarra Euskal Herria agertoki berri batetara eramateko. Belenen azken agurra, hainbeste maite zuen Lazkaoko plazan izango da, helduden azaroaren 26an, eguerdiko 12:00. Agur eta ohore emakume borrokalaria. Adiorik ez, Belen.